Tarte hau Tolosa Motorrek aurkezten du Peugeot 5008 auto berriarekin. Prestatu alduzu saltoa edo? Ez, asko. Ikusten dugu iak guztuta dituzula. Garrantzitsua da horrelako neurriak hartzea, ze egin duzu? Ia guzti pixkat, ez, igual erretzeko dola, ez erretzeko hain errez. Nola, lehen guztaren unin, gaurra nire batu naiz, nire lehen guztiak esan ditelako eta horregatik. Eta handia aldasua, txikia da, nolako tamaina du? Erdi burdi. Handiagoa nahiago? Bai. Beno, dikote, ikusten dugu zuek ondo babestu zaretela, hilea ere busti duzue, ondo prestatzea garrantzitsua izaten da? Bai, ze bestela hilek da erre. Eta edo arropa, eta zapatillak. Eta galtza motzetan bat eta bestea galtza luzeekin, zer da hobeto? Luzetan. Bai. Nik handia txarko baina ez prestatzen. Txikintzako handia ezin dutenak saltatu zerbait altuz belako hain. Bai, berdina. Zuentza San Juanetako egun bereziena politena, zein dugu? Hau bertan, ambientea eta guzti, Bai, eta musika eta dena. Bueno, saltatu alduzu? Ez. Zergatik ez? Niretek ez dituzten. Ez dituzten, baina su txikia data. Hala. Eta kanpotik nola ikusten da, zer iruditzen zaizu? Txiki egia edo. Bai, zuk handiago egingo zenuke? Pixkat. Zaila alda salto egitea hemen. Nahiko lehia. Ez que guain txikia zion. Eta zer iruditzen zaizue hemen su txikia egitea? Hobeto. Ondo, txikitzat ondo. Ja, gutxiko erretzea eta hemen gutxiko. Eta ondo pasatzea. Zuen kasuan, handian ere egiten duzue? Nire lehenengo aldia da. Lehenengo urtean nire aitakin ibili nintzen. Eta diferentzia asko aldago. Bai, pixka bai. Bigarren urtea da su txikia egiten dela, zuek uste duzue egin beharra dagoela hau ere? Bai, nik uste baiet. Txikintzako bai. Haundi ez dut sakatu eta gogo kintatzea. Beraz aukera polita, Bai. Eta orain San Juanetan, gaurkoan sua, bihar ere egun guztirako festa, zu ez asmo duzue? Bihar daude eskopeterok eta gu asmoa daude ukuteko. Bai, ikustea eta gure lagunak atzako ja. Lehen handiak harrikan eta txikik ikusten eta gure segutzi gabe eta hola beto. Ikusten dugu ura ere baduzuela hasieran, zertarako da ur hori? Erretzeko arrisku txekitzeko eta gero gehiago divertitzea. Esan daiteke hau dela egun politena San Juanetakoa? Bai, nire baiet. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du Peugeot 5008 auto berriarekin.